Hogeita 8. jardunaldia, bertan hasiko da bigarren multzoan, partida handia izango dugu, Bilbao Athleticek Real Union hartuko du. Helburu arras ezberdina dituzte, bi talde hauek, aurtengo demoraldian, euren ibilbidea ikusita, Joseba Etxeberriaren taldea aurreneko 4 tokietan da, eta txuri-beltzak berriz, zuloan daude. Play-outeko kanporaketa jokatzeko postu horretan, etxera tokiekin muga-mugan, aspaldi partidarik irabazi gabe eta gainera dura 2 aste entrenatzaileak kargu gabetu zuten. Alberto Iturralde dagoeneko ez da Irundarren entrenatzailea eta oraintxe bertan kirol zuzendaria dena Gorka Etxeberria berak hartu du taldea zuzentzeko ardura barkatu eta ondorengo egunetan, hurrengo 2 asteetan fitxaketarik ez baldin badago, behar bada berak bideratu beharko du demoraldia amaitu arte Real Union historikoa Kinkalarrian eta gaur puntuak hemendik ateratzea beharrezkoa du talde irundarrak, bestela liga amaiera zaila izango dute. 10 jardunaldi azken txanpan sartuko da bigarren bemaila eta joanan Larrañaga Arratsaldeon helburuak argiak daude, bakoitza nun dagoen bata goian bestea behan, baina batez ere kezkagarria Real Union egoera. Bai, oso kezkagarria da, ez. Iruditzen zait alde hortatik hemen ez da izango derrigorrezkoa deni, baina zerbait ateratze bali, batez ere sensazio honekin ateratze bali hemendikan asko irabazita izango du, ez. Zekete oso liga gogorra izango duelako, horre playoffeko postu horretan da kokatuta dago, iruditzen zait hortik atera behar dura derrigorrez. Hori hasten da hemendikan partidu bat egin eta puntuak lortze bali ditu hondik eta hobeto. Eta benetan keskatzeko moduko situazio batean daude, ez? Eta, bueno, nola ateratzen den, da gero Atletikek ere beharra badauka, zergatik playoffetako hori dana estutzen ari da, goiko 4 postu horiek oin horre bigarren dago, baina iruditzen zaite estutuko dutela hondik eta gehiago, eta beraiek ere hori nahiko dute, ez? Helburu hori izango dute, eta hemen asko jokatzen da gaur. Hortxe ikusi duzue, Gorka Etxeberria iruditan, Real Unionek Gabonetan fitxatu zuen, kirol zuzendari gisa, berez bazuen lana, eta hemendik aurrera lana are gehiago zaildu zaio Valladoliden hartu zuen taldea joan zen asteburuan, bat eta galdu zuten Puzelan irundarrek, eta gaur ere hemen erronka latza eta zer esarik ez datorren astekoa. Estaiungalen Logroñez lider hartuko dute, baina pauso jun behar, eta gaurko euren erronka hemendik punturen bat urratzea. 11koak emango dizkizuegu. Bilbao Athleticen Joseba Etxeberriak ondorengo 11 jokalariak aukeratu ditu gaurko partidarako. Atean Ezkieta izango da, atzean eskuinetik ezkerrera Areso, Bibian, Luengo eta Imanol. Benzedor izango da Euskarria, Zarraga eta San Bartolome alboetan dituela, eskuinegalean Artola, Morzillo beste aldean eta Guruzeta izango da puntako aurrelaria. Real Union, Gorka Etxeberriak 11 jokalari hauek aukeratu ditu, Sekeira izango datean, ikusi behar, atzealdea horrela antolatzen duen eskuinetik Estrada hariko da, barrutik Borda eta Telis, ezkerregalean Arantzabe, zelai erdia jokalari zornituta barrutik Eki eta Beobide, Xabi Cardenas ere hortik ibiliko da, Eneko Izmendi egal batean Etxaburu bestean, barrurako joerarekin, eta Jorge Galan izango da jokalaririk aurreratuena. Aldaketa derrigorrezkoak, azken jardunaldietan, min hartuta izan dira Aritz Borda eta Beobide, neguko merkatuan fitxatu duten jokalaria, gaur bigera ez da, hasierako 11koan, eta esan bezala, batez ere Gorkak zer probatu beharra dauka, taldea bideratzeko. Bai, ikusiko dugu nola hasten den gaur batez ere, ez? Nola ateratzen den Real Union, ohizko Real Union hori, edo pixka bat moldatuta, Atletik ez joko egiten duen horrela moldatuta. Hasierako honetan ikusten duguna da Izmendi barrutik eta Galan kanpotik baita ere, hori ere kontuan hartzeko gauza bat izango litzake, ez? Nola kokatzen da, baina benetan asmatu beharra dauka, ez? Gorka Etxeberriak asmatu beharra dauka, taldea nola atera, zein atera, nola moldatu, zei joko mota egin, derrigorrezkoa da. Hasidan horria okalezaman, Bilbao Athletic ekipini du baloia jokoan. Bibianek, Luengori eman dio eta ezkerrean Imanol García Dalbenida. Berriro ere, beste aldera, Bibian, Gasteiztarrak, eskuinera, zelai erdian, Areso, Kaskanteko akatzera eta
Euskarriak jasoko du erdialdea Baloia, Unai Benzedorrek. Gaude nagusian dagoeneko debuta egindakoa Osasunaren aurka jokatu zuen Samamesen hasieratik gainera. Bidian Gasteiztarrak luze, Baloia Aresoren gana, Arantzabek bidea itxi nahi dio, erdiraketa eta goitik Sekeira Baloia harrapatu. Baina dagoeneko erasoan Joseba Etxeberriaren mutilak ekimena zurigorriek izango dute. Atzetik jokatzen atera nahi du Real Unionek Telisen bitartez. Uruguaitarrak atzera, Patrick Sekeira. Bere ondoan Aritz Borda. Borka Guruzeta goian da. Lerroa aurreratuta du, talde zurigorriak. Eta azkenean luze jokatuko du ez. Keinu egin bai, baina azkenean Aritz Bordak aterako du jokaldia atzetik. Cárdenas. Ezkerrean Galan, eskuinean markatu. Imanolek aurre hartu. Baloia gora. Aritz Borda. Galan berriro ere. Estrada. Jorge Galan. Morcillo kukitu. Gorka Guruzetak ondoren. Pase aurrera zen. Telisek berreskuratu Real Unionentzat eta Sekeirak Baloia luze aurrera bidali du. Hortxe etxaburu da, baina abantaila Aresok izan du eta Baloia albotik aterako du Kaskanteko jokalariak. Aurreneko minutuak dira. Entrenatzaileak zutik eta eraso bidean Joseba Etxeberriaren mutila. Guruzeta, Artola, Juan Artola lurrera erori da. Ez du inork ukitu. Oierzarrak eraman. Zelai erdian Imanol. Zabalean Morcillo. Taldeko golegile nagusia. Ezkerrez erdiratu. Eta ondo bereganatu du Baloia Patrick Sekeirak. Argi dago. Lehen minututik Bilbao Athletic erasoan. Bai, pixkat hori da, ez, komentatzekoa da hori. Lehenengo minututik ja Athletic Baloiarekin ondo ikusten dugu, gauzak ondo egiten. Real Union lauko defensa batekin jokatzen, Zelaiaren hiruko bat, goian ere hiruko bat egiten du, Izmendi barruan dela, Txaburu eskerrean eta Galan eskubian. Uste Galan pixka bat ekarri dutela barrura egiteko jokaldiak egiteko, hor jaurtiketa dauka eta nik uste dut hori aprobetxatzeko baita ere. Baina pixka bat joko ekimen hori Athletic utzita eta nola pasatzen dira lehenengo minutu hauek, ez? Real Unionek oso ritmo apala nahi du. Ikusten datzen di Baloia jokatu ateratzen diranean lasai jokatzen dutela, paseak bertan atesainarekin 3 bat jokatzen dute, gero atesaina luze jokatzeko, nik uste dut alde hortatik ez duela nahi Athletic nahi duen ritmo bizi hori, eta logikoa da alde batetik, ez? Eta ikusiko du nola moldatzen den, ez? Baina, bueno, partidu interesgarria iruditzeit, ez? Bakoitza bere estiloarekin, Athletic biziago, baina Real Unionek aurre egingo dio. Álvaro Telisek du Baloia, Arantzabari eman dio. Honek luze eta bai aurreratuta. Xavi Cárdenas, zelai erdiko mutila. Zetor, askarrek ipitatu duela, ez? Cárdenas egin duen movimentoa, Juan Baloira, utzi egin du, Izmendi atera da. Eta horre askarrek ipitatu du. Pasea barrutik, Imanolek, Victor San Bartolomeko kitu Morcillo, galdu du Baloia. Eki, Eneko Izmendi. Arantzabe du ezkerrean. Aitor Arantzabek errekortea, barrurako mugimendua egin, hor jokalari asko dago. Erreferentzia argirik gabe aurrean. Unionen erronka gaur iristea da, jende askorekin aldara. Bai, albalima da, egalitatik jokatu eta gero denbora eman, batez ere zelai erdiko eta beste galeko jokalari area barruan sartzeko, ez? Eta referentzia Izmendi dagoian, batez ere abiadura aprobetxatzeko. Arantzabe, Erne, Eneko Izmendik jasoko du Baloia. Aurre hartu dio Bidianek. Gasteiztarrak Baloia hortik atera du. Telis eta Guruzeta. Baloia atzera Ekik. Eta Sekeirak jasoko du. Kostarrikako atezaina. Erdialdean Ekisenar. Baloia Galanek eskatu dio eskuine galean. Baina atzerago Dani Estraren gana bidali du Nafarrak. Jorge Galan, lurrera ez dago faltarik. Kontraesan aterako da Morcillo. Ezkere galeko jokalaria. Barrura, Victor San Bartolomé. Eskuin aldera bidali du jokoa. Areso, Artola, itxia da orain Real Union. Areso, Oierzarraga.
Ondo ikusi Imanol, area barruan jaso baloia. Eta hortxe partidako aurreneko gola. Erraz, oso erraz, hasiera batean bakarren bate pentsa zezaken jokozkanpo ote zegoen Imanol, baina jokaldiak aurrera jarraitu du eta aiztoa gurinan bezala oso erraz eta gola hortxe Aitor Morcillok. Errezegi. Eskubi galetia atorren baloi batek horrek hortxe. Zalantzetan, baina igualetzen egongo. Eta gero arrestasuna handiak eman dizkiote, arrestasuna handiak. Horre atzelariek jakin jokozkanpo ez dagoen atzera pauso askarrago egin behar dute. Batez ere, zema denbora pasatu dan, kontrola, botea egin du, pentsatu egin du, begiratu egin du, pasea egin du, eta aldate guztiz bakarrik antzegoen Morcillo bigarren osekin horretan, ez? Nik ustean dute utza handia dela. Eta gainera, beharrean dagoen talde bateko lako utzak egitu bali maitu, partiduak puntuak ateratzeko arazo handia. Jon Morcilloren 10. gola da, aurtengo demoraldia. Alde horretatik, bikaina izaten ari da bere demoraldia. Aurrelari petoa ez dela kontuan hartuta, bera da, zuri-gorrien golegile nagusia. Albotik atera du, Areso, vencedor. Atzean, Bibian. Eta atzerago Ezkieta, atezaina. Jokin Ezkietak jokoa, ezkerrera eramango du, Imanol, buruzukitu. Ez da Dani Estrada iritsi, baina kanpora joan zaio baloia Imanol Garzia da Albenizi. Eta albotik orain irundarrek aterako dute. Dani Estrada, Galan, erdialdean Jagoba bide hor, Oier Zarga baloia eramateko zorian, Telisek ezkerrera bidali du, Arantzabarekin bat egiteko. Barrutik Aitor Arantzabek jaso, oztopoa jarri dio Aresok, baloia etxekoentzat berreskuratu, Luengo, eta Ezkieta. Daniel Bibian, baloia luze jokatu du Gasteiztarrak, oso sendo Telis, baloia beste aldera eraman du, eta Telisen gana itzuli da berriro ere. Orain, goian estutu naia, baina lerroak urruxa amar Real Unionen, azkenean ondo atera zaio. Asmoa talde txuri-beltzari, alboko sakea areatik oso gertu. Estrada eta Etxaburu, ukitu du baloia, arriskutsua izan da jokaldia. Beti esaten dugu, Ezkietak patxada handia duela. Ez da kezkatu ere egin. Eta azkenean horrela amaitu da jokaldia ondoriorik gabe, baina... Pasea pixka bat loratu izan da botetxo bat egin dio, eta ez den erreza, danintzako ez den erreza paseo bat egitea. Alata guztiz lortu baloi hon bat ipintzea. Eta Txaburuk errematea ezintzuen ondo egin ez. Baina bueno, gutxienez iritsi dira, ez dira kokildu, ez dira atzean gelditu, jarraitzen dute jarrera honakin Real Unioneko jokalariak, eta bueno, poliki aukerak bai dituzten. Sakon jokatu nahi izan du Ekik. Ona. Bai, ustekaben harrapatu. Hori zen asmoa, Jorge Galanek erakusi duen asmoa. Behetik jodu baloia, baina aukerakoa zuen eta behin baina goiagotan egin ditu horrelako golak. Aurrelari nafarra. Ezkietak Oier Luengori eman dio. Bere ezkerrean Imanol. Imanol egiten dura bizkat barrura sartu, hiru zentralekin bezala jokatu baloi irtera horretan. Eta bi egalekoak, kasu honetan Morcillo egiten du bizka bat atzerago, baina gora egiteko, eta Areso bestaldetikan oso aurrean jokatzen, ez? Horrek egiten du hiruko defensa bat bezala, ez? Baloi irteran, beti. Azkar jokatu deneko Izmendik, barrutik Arantzabaren laguntza, Ardenaz. Beste aldean Eki. Aritz Bordari eman dio. Erdiko atzelaria Bilbao Atletiken zelaian da. Bere areatik urrun. Berak eman dio jarraipena jokaldiari erdiratu. Eneko. Eneko, bikaina izan da jokaldia. Bestaldean dago bakarrik Etxaburu. Eta ondo erantzun du Ezkietak, baina ikusi, ze jokaldi bitxia. Jokaldi ederra indute. Ederra aldi berean. Eta bere zutoina ondo babestu Jokin Ezkietak. Oso gertu izan du Real Unionek berdintzeko gola. Erasoan jarraituko du Gorka Etxeberriaren taldeak. Erdirak eta ona ere, Dani Estradak, Ezkietak eta bigarren aleginean Nafarrak baloia harrapatu du. Uste etorre, Izmendik hartu aukera etzela honena, bigarren zutoinean iruditzei bakarrikan zegoela, bakarrikan iristen nahi zela Etxaburu. Eta aukera hobea zen bestaldean ipintzea, ez? Ondo tapatuta zokan zutoin hori Ezkietak. Alain Anaiak
oso aukera ona izan zuen Valladoliden, huts eta hutsekoarekin bakar-bakarri geratu zen atezainaren aurrean, eta gaur Anaia Bikiak antzeko egoera izan du, ez du asmatu, baina Real Union biziri dago, kolpe hartu izanagatik, izan du, aurreneko abagunea, baloia gora, eta bai aurreratuta dago, Xabi Cárdenas, etxeko taldeak berreskuratu du baloia. Pitatu duenan, 10 minutu hauetan, bilokos kanpo izan dira. Ez dago faltarik, ez dago zertxore, ondo, ondo alde hortatik. Eta polita izaten ari da Norgehiagoka bizia, dagoeneko gol bat ikusi dugu, Morcillok egin du. Hortikan aurrea Real Union aukerak izan dira. Bai. Atera du Ezkietak, San Bartolome kukitu, eta gero Bordak. Cárdenas, Vencedor rekatzera, Ezkietari heldu zaio baloia, bere ezkerrean Oier Luengo. Zornotzarrak, beste aldera eraman du jokoa, hor Bibian aurkitu du. Pasea barrutik Oier Zarraga, gainan du Jagoba Beobide, ondo ikusi du Víctor San Bartolome, honek aldi berean Jo Morcillo golegilea, paseatzera, Víctor, Imanol, berriro ere Imanolen erdiraketa, aurrekoan gola izan da, orain estu Patrik Sekeira, beste aldean Aresok berreskuratu du baloia, Etxaburu eta Bilbao Athleticeko jokalariak biek lehia horretan baloia ukitu dute edo, azkenean ematen du Etxaburu izan dela, edo ez dakit, zalantza, bai, zalantza. Areso izan dela azkenean baloia urrundu dela, hor atezaina ondo egon da. Bai, epaileak. Baina bestaldean usten dut azkenean marrazaina despistatuta. Bai, epaileak bestelako erabaki du. Partidu hasieran Junberrean alde batera bestaldera. Real Unioneko jokalari bila Junberrean eskerrera, eskubira atera da, detzuen aurkitzen atea. Morcillok baloia area barruan, ez da errematatzailerik, kanpora atera da, eta alboko sakea Dani Estradak egingo du. Lerroak aurreratuta Joseba Etxeberriaren taldeak. Horrek baloia aurrera bidaltzea behartu du Aritz Borda. Vencedor. Ezkieta. Oier Luengo. Jokin Ezkieta berriro ere. Jokalarik aurreratuenen Eko Izmendi. Luze atera du jokaldia. Ezkietak buru zukitu. Morcillo, baina ezin San Bartolomerekin bategi. Atera du arrastotik Dani Estradak. Borda, orain Sekeiran hanketan da baloia. Real Union taldeko atezainak ezkerrera bidalina izan du jokoa, ez da Arantzabe iritsi, eta albotik aterako du. Eraso eskuinaldetik Jesus Areso. Ipinu du baloia jokoan, Gurutzeta. Atzean Luengo, bere ezkerrean Imanol. Pasea behetik, baloia Vencedorrek jaso, eskuinera, gozo ukitu du baloia, abantaila erdiraketa egiteko errekortea barrura ezkerrez egin du itxia, baina hor Patrik Sekeira ustekaben harrapatzea oso zaila da, eta pixkanaka berriro ere olatu hon harrapatzen Joseba Etxeberriaren taldea. Horre jokaldi hona egin dute, Areson oso atzetik azten dako horrika bidean, eta alde hortatik min egiten dio batzeko lerroari, aurrera jokatzen ari da, bere bizkarra hartzen du, eta pasa egiten duenak ere erraztasun handia da euskal hortatik, ez? Eta ondo, gehiago, inguru hartatik gehiago sartzen ari dira, jokoak gehiago juten da handik, Atletiken alde da. Imanolek oso gutxi egiten da aurrera, Imanolek ia iruaren zentrala bezala geritzen da momentu batzuetan, espaldin badu oso argi ikusten jokaldia, ez? Baloia, Oier Zarra berreskuratu bikain, pasea, area barruan Luize Xamarra, baina harrapatuko du Gorka Gurutzetak, pase atzera, area ertzi inguru horretarak, kontrolean huts egin du Jon Morcillo, eta zuzen atera da Real Union, abantaila Ezkietarentzat. Baloia Luengori utzi dio. Honek ezkerrera, Imanol. Eta nun dagoen Imanol oain, baloiaren atzean, baloiaren parean, eta Areso nun dagoen. Real Union aukia
ia pasatzen ari da, ez? Horri, hiru zentralak ikusten ditu irudi horretan ondo, Imanol ere hirugarrengo zentrala izango ezkerretikan, baloi irteera horretan. Areso, Artola, barrutik, Eki kukitu eta ezkergalean Asier Etxaburu da. Pasea, Eneko Izmendiri, ies egin dio baloia, Kardenas ez berreskuratu, Xabi Kardenas, ezkerraldean Asier Etxaburu, ondo jokatu dute orain Irundarrek, erdiratzeko aukera izango du Kardenasek, eta area txikian aldaratzea, eta baloia kanpora zuzenean, Oier Luengo. Ondo, iristen ari da Real Union, Area inguru horretara, ikusten dut baloi onak izan dituela. Gertatzen dena da, Atletik baloia hartzen duenean, da batez ere aurreko jokaldian bordak egin duenean ikusten dut gehiegi izan dela, asko soto da pixka bat itxarotea, lasaiago egotea, ez dauka baloiarekin aurrera joan beharrikan, ez? Nahi hobeto da, beraiek atzean geldik egotea eta gero jokatu izatela beste batzuk, ez? Horrek abantaila ematen dira Atletik baloia lapurtzen duenean, aukera sortzen duelako. Baina bestela Real Union ikusten dut, baloiarekin batez ez dala gaizki. Arazoa dira baloik gabeko momentu horiek, ez? Estradari baloia kendu diote, barrutik Jo Morcillo, ondo Jagoba Beobidek berreskuratu du, baloia Galani eman, eta Luengo ikusi nun dagoen, erdiko atzelaria, areatiko zorrun, falta dirazi eta azkar atera dute Irundarrek, Kardenas, Etxaburu, kanpotik Arantzaberen laguntza du, hortxe Aitor Arantzabe, bi aurkari, hiru orain, ondoko marraino iritsiko da ondo, eta ondo ere defensa lanean, Jesus Areso, kornerra izango da. Ondo, Real Union berriro ondo. Hor Arantzabe laguntza ona ematen dio Etxabururi eta gero jokaldia ondo antolatzen du. Areso pasatzea abiaduraz ez da erreza izaten eta hau aprobetxa behar, baloi geldia aprobetxatu behar, baita ere. Bordarekin, Etxabururekin, Telisekin, hor badago jende ona, Kardenas ere bai. Epaileak bakarren bat deitu du Erne ibiltzeko, hortxe Borda eta Oier Luengo, bi erdiko atzelaria. Bakea nahi du epaileak. Estrada katera eta buruka da benetan arriskutsua Eki Senarrek egin du, marruan ikusi dut. Bai, guke dauen lekutikan ematen zuen, atera gaina sarea jotzen du, baina ez, zarea dator jotzen duena bueltan dator, Irunako paretan jota bestaldera dator. Baina bueno, aldaketa bat ematen zuen Bordarekin eta Telisekin jokatzeko aukera izango zuela, eta hor lehenengo zutonean zuloa zegoen, da hor ipini dut, eta izango aukera izan deni, baina bai baloi arriskutsu bat ipini dute. Atera du luze, ezkietak, Eki kukitu, hor bazikoan, Eneko, baina abantaila handia zuen, ezkietak. Nafarrak baloia Bibiani eman dio. Eskuinean, zelai erditik aurrera orain, Areso, pase ona, zetorkio moduan, Artolari eman, Juan Artolak barrurako keinua, urutz eta abantaila oso erraz lortu du, eta berriro ere aurreneko gola bezala, Aiztoaren egin du, atzealde bigun batean, eta orain arte, joanetorriko neurketa ikusten ari ginen, suspertuta zegoen Real Union, baina horlako kolpea jasota zaila da, Juanan, burua altxatzea. Bai. Atletik igual erasoan da zu baino gauza gutxi egin du, baina zu baino arrisku gehiago eraman du, ez? Eta baina ere errestasun handiarekin, gehiegi, errestasun gehiegi, ez? Hor barruan Artolak hartzen duenean, errez Telisi egiten dio iskin, ez dira gai izan gerturatzeko ere falta bat egiteko, eta gero guztietako oso ondo bukatzen du. Eta berriro eskuri horretatik etorri da erasoko jokaldi hori, eta zu ondo zaude, gauzak ondo egiten ari zera, baloiarekin ikusten dut itxura ona ematen zula, aukera izan duzu baita ere partida bertintzeko, baina baloia ez daukazunean Atletikin mina asko egiten dizu. Aurrelari Donostiarra osatu zenetik, hainbat hilabete eman ditu, mina hartuta, belauneko lotailu urtatuak hautsita, duela hilabete pare inguru itzuli zen, golak egiten ari da, 5 erdietsi ditu. Alboko sakea Jesus Areso atera du. Baloia Eki Gerama Real Unionentzat zuzen jokatu du. Atzean harrapatu ditu bere taldekideak.
Eta erasoan min egiteko aukera galdu du talde txuri-beltzak. Jokin Ezkietak du baloia. Ez du presarik, atezain nafarrak. Luze jodu. Goitik, Cárdenas, ez, aurre hartu dio Gorka Guruzetak. Morcillo, bere atzean, Oier Luengo, erdi aldean berriz, vencedor. Atzera berriro, Bibian, eskuine galean, Aresok baloia nahi zuen, aurretik ukitu Etxaburuk, baina berriro ere Aresok atzera, eta Ezkietak erasora begira, luze jokatu du. Buruz, behobidek ukitu, zerai erdian Galanek eraman nahi zuen baloia, baina bizkor aritu da Victor, berriro ere Victor San Bartolomé, hor joko nasia orain, eta azkenean patxada zatzera Oier Luengok baloia bere atezainari. Luze jokatzen ari da Ezkieta, behin eta berriro, Telis, mutila handia da, Guruzetak betik eraman, panorama zabaldu, ondo txaloak Donostiarra bentzat, Victor San Bartolomé eta Jon Morcillo erdiratu du 11 zenbakiak eta lehezutoinean arrisku handiarekin iritsi da Artola eta berriro ere oso jokaldi argia. Bai, berriz errestasun handiarekin iristen dira, ez? Horre, baloiaren inguruan espalima jendea egoten, o falta bat egiten, o zerbait egiten, errez iristen dira. Eta gero, betikoa da, ez? Egaleko jokalariak barrukoa eta kanpoka zaitu behar dute, laguntza gutxi dauzkate, batez eta nik oso laguntza gutxi dauka. Min egiten dugu. Korner aterako du etxeko taldeak, motzean, Angelua zabaldu, Oier Zarrak behetik bidali baloia, area barura, Estrada Karrisko urrundu du. Horrezta taldekiderik, atzetik korrika Eneko Izmendi zetorre, baina gaur partida zaila du Beasaindarrak. Imanolek, benzedorri eman dio baloia. Bibian, eskuinean baloia atzealdera, ezkerrean kontrola Imanolek egin du, hor pozukitu nahi izan du Victor San Bartolomek eta kornerra izango da. Kornerra aterako du Joseba Etxeberriaren taldeak, hirugarren golaren bila, erraz egin ditu aurreko biak, eta hortxe aukera izango du beste behin etxeko taldeak. Haze aukera, beste behin buruz, Daniel Bibianek izan du, erdiko atzelariak. Sekulako aukera izan du, Sekulako hor bakarrik errematatzen du eta sekulako aukera. Ateko sakea Patrick Sekeirak egingo du. Baloia egalera, Arantzabek buruz ukitu, vencedor. Eneko Izmendi, falta Real Unionen aurka, horixe adierazi du partidako epaileak. Bibianek, motzean, baloia atzera, vencedor. Oier Luengo. Ezkietari, baloia, atezainak gora, zerura, ean hor geisten duen. Gogoa behobidek, buruz, gero, vencedorrek okitu. Eta eskuinean Jesus Areso jasoko du. Oier Luengo. Baloia galera, Imanol Díaz de Albeniz, García de Albeniz barkatu. Galanek estutu du. Azkenean atezainari eman baloia eta ez du zuze jokatzeko erreparorik Jokin Ezkietak. Batera eta bestera baloia nola ezean orain. Imanol. Erdi aldera. Atleti lasai, lasai jokatzen, gauzak ondo egiten,
lasaitasun puntu horrek eta batez ere markailoak ematen diona, eta Real Union galduta ez, baina ezinean, ez? Ezinean. Beste falta bat, etxeko taldearen aldekoa baloia, lurrean Oiertzarraga da. Bi kolpe zital jaso ditu, baina beste bizpairu aukera ere oso argiak izan ditu Bilbao Athleticek, egia da. Real Union ere arriskuarekin iritsi dela, baina lehen esaten genuen aurreneko gola jaso eta gero bigarrena ere hain erraz iritsi da. Gero minutu asko geratzen dira, egia da, baina txuri-beltza dauden egoeran ez dute lan xamurra hemen. Azkenean, diferentzia izaten da, zu gola egiten duzu, Morcillok egin du lehenengo gol hori ikusi, eta Eizmendik izan duen aukera Txabururekin jokatzeko. Eta Txabururekin ez du jokatzen, jaurti egiten du, eta Atezainak ateratzen du, ez? Diferentzia hor dago, batek asmatu egiten du lehenengoan, eta Real Unionek ez du asmatzen. Goian berreskuratu du berriro ere Joseba Etxeberriaren taldeak. Zarragak baloia atzera, Vencedor. Pase zuzena barrutik, Bordak moztu du. Galan, lehen ukituan Cardenasi eman nahi izan dio baloia. Ondo iritsi da Garaiz, Luengo eta Telisek bakatu Estradak gora. Jagobak ukitu du orain, Borda. Hor, baloia ukitu eta ukitu, arrisku handiz. Azkenean, atzealdetik atera du Dani Estradak. Beste aldera buruz, baloia ikisenak eraman du Telis. Areso gukituta, arrastotik aterako dute jokalari zuri-gorriek. Markatu, txuri-beltzek. Arantzabek. Azkar berriro ere baloia galdu, Gorka Etxeberriaren taldeak. Morcillo. Ezkerrez zartako eman dio baloiari, baina oso langa gainetik atera da. Aukera galdu du, baina maiztasun gehiagorekin iristen ari da Josebaren taldea. Bai, nik uste Real Unionek oine jota ez dut zango, baina bai okerrago, ez? Okerrago momentu honetan, pixka bigarren gol hori hartu honetik mina handia egiten duen jokaldi bat izan da, ez? Errestasun handiarekin egin dute gainera jokaldia, bukaera ere bai, eta horren mina egiten du. Egia da, alegintzen ari dela, ez alde egiten partidutik, jarraitzen partiduan, ez? Aber, golaukeren sortzen duen, baina bigarren gol hori hartu eta gero ez da iritsi egin ez eta denen inguru horretara, ez? Eta oin lasai hau ikusten da, hobeto jokatzen gainera, uz gutxi egiten ari da, eta hola, Athletic uste gabe narratzea beretan saioa da, ez? Eskuine galetik sakon jokatu nahi zuen, etxeko taldeak, azkenean ies egin dio baloiak, Ares hori. Atzean Eki gukitu du, Arantzabe, Cardenasek eraman nahi, baina ondo iritsi da Vencedor, baloiak kendu dio, Aitor Arantzaberi, orain Jorge Galanen hanketara iritsi da. Atzean Bordaren laguntza du. Aritzek zuzen pase ona, areatik gertu, Dani Estradak jaso du baloia. Zarauztarrak ez du erdiratu nahi izan, taldekinen zai, berriro ere atzera, Aritz Borda eta orain okertu egin dira hor, baloia galdu eta kontrasun ateratzeko aukera zuen Bilbao Athleticek, baina ondo berriro ere Borda baloia berreskuratze lanetan, Izmendi, Neko Izmendi, Estrada, orain bai erdiratu Dani Estradak, era xelebre xamarrean ukitu baloia eskuarekin. Ni uste den lehenengo baloia hartzea zijoala, baina ikusi duenean bihurritzen nahi zeiola pixka bat izearekin edo, eta oin eguzkiaren arazoa ekintzen du. Eta Hemezaleek Aresoren alegina txalotu dute, falta egin dio Arantzabek eta ondorioz txartel horia ikusi du Real Union futbol taldeko jokalariak. Zinean, oin ere Danik eta Izmendik eta horre zerbait gehiago egituko gera izan dute. Danik ere lehenengo iritsi denean jokaldi horretan izan ditu pare bat, gero eskerrakin egin duen erdirak eta horretan lehenengotik izan ditu baita ere egiteko, eta ez da usartu egiten, eta hor falta zaizkiona erabaki hobeak izatea, ez? Morcillo, are hartzera bidali du baloia ondo Ortelis, Zarraga, Viktorrek galdu, Etxaburu, Arantzabe. Erdi aldean Jagoba Beobide, Azpitiarrak pasea Galani eta ezkerrean
Etxaburuk erdirak eta egingo du itxia. Bakarrik, jokalari bakarrik. Eta goitik ez du, inolako arazorik, Jokin ezkietan mutil luze handia da. Eskuakin Eta eskuarekin atera, ere dotore. Eta Zezulo. Pase hona eman dio Victor San Bartolomeri. Aurre egiteko aukerako jokaldia zuen Bilbao Athleticek, baina bere buruarekin haserre. Zurigorrien kapitaina. Baloia, irundarrek berreskuratu dute. Sekeira. Are hartzean da Cárdenas. Beste aldean Telis. Xavi Cárdenas. Bera horretik Beobide, baina eskuinera bidali du jokoa Bordarekin jokatuz. Pase ustela Ariz Bordak. Morcillo, bidea zabaldu du Imanoli. Eta ondo defensa lanean Cárdenas, baina berriro ere bazikoan aiztoaren moduan Imanol García de Albeniz. Cárdenas poso bat atzera egin du. Oin, ematen du. Baloi irtera horretan iruko batekin jokatzen, Cárdenas gehiago laguntze, pixka bat atzerago etorrita. Ez dakit, ikusiko du gaberra. Nola dagoen, ez? Beste korner bat izango da. Etxekoen alde. Jota dago, Atletik aukera balima dauka ez dakit dituko. Hiruaren gol bat egiteko aukera balimaka horribiliko da eta sekulako zubia izango ditzake Real Unionentzako. Korner itxia. Bordak ukitu. Eta ondoren Artolak ere bai. Azkenean aurreratuta. Eskuin egaleko mutila. Sekeira. Zer dugu Cárdenas nun gehatzen dan. Ba, iruko hori argia da. Bai, ez dakit iruko hori den baloi irtera egiteko, o benetan iruko horrekin jokatuko duen, oin berak hartzen du hor baloia, bizentralen tartean, ematen du hor geldituko dela. Etxaburu egiten du barrura, Eki eskerreko lateral bezala, Arantzabe aurrera goipinita. Pase hona orain, Eneko Izmendirentzat, erdiraketa ere bai. Atzetik zetorren Etxaburu. Eta Beobidek falta egin du. Golpea. Benzedorrek jaso. Eta baloia Bilbao Athleticek berreskuratuko du. Eska bat aldaketa moldatu eginda, ez? Moldatu eginda. Cárdenasek egingo duna jokoa izango da baloi irtera horretan bizentralen artean ipini. Baloia hobeto ateratzen duten. Defensako lana egiterako orduan pixka bat atzerako etorriko da eta hor Victorren San Bartolomen inguruan ipiniko da. Eki izango da eskerrera joten dena, Arantzabe izango da Areso hartuko duena bidean, eta bigarren gogola jaso eta gero, Gorka Etxeberria beste gauzatu erabaki ditu, ez? Beste era batera jokatzea, beste sistema batekin. Ekik gora bidali du baloia, Imanol. Zelai erdian da Morcillo, baloia kendu egin diote, Galan. Barrutik, Eneko, baina pausa jarri dio jokaldiari ez du argi ikusi aukera, Jorge Galanek, baloia gordetzea nahiago. Eki. Ezbalima azkar jokatzen Atletikek, presiora azkar iristen da, hor lehenago jokatu behar da. Bi toke gehienez, zergatik, bestela iristen zaizolako presioa eta horke ekiri gertatu zaio, ez? Ez du erabaki lehengoan, kontrola egin da erabakin behar zuen, ez du erabaki eta azkenean Atletik entzako baloia. Alboko sakea. Jesus Aresok egingo du. Baloia Real Unionen zelai esparruan. Eki kukitu, gero Beobide. Bidean Eki Senar. Orain Eneko Izmendi eta Daniel Bibianen arteko norgehiagoka. Gasteiztarra baloia kanpora bidalita. Alboko sake izango da Irundarren alde. Badoa Eki. Lehen zatiaren ondarrean, bi eta utz, Bilbao Athletic, aurretik da markagailuan. Eneko. Motzean, Cárdenas, Ekirekin bat egin. Cárdenas berriro ere, nahastu egin da. Baloia, Etxekoek eraman, ez da bizkor ibili Victor San Bartolome. Telisek, aurrera. Arantzabe. Buelta osoa eman du.
ezkerrean Eki, pasea barrura ondo komaratik erdiratzeko aukera Aitor Arantzabek, eta defensa lanean oso fin Unai Benzedor. Kornerra izango du alde, Gorka Etxeberriaren taldeak. Gol batek partioan sartuko luke berriz Real Union, ez? Ez du etxi, jarraitzen du, arrisko batzu hartuz hartzen, baina jarraitzen du. Ikusten dut Atletikek lasaiago dagoela, batez ere bigarrengo gol horrek ematen dion lasaitasun hori nabari dela. Eta gol batek sartuko luke partiduan. Gol batek sartuko luke, bestela bigarrengo luzea eta luzea izango da, ez? Buru zerrematea, Etxaburuk egin du, eta orain eskuin galetik erasoan aterako da Joseba Etxeberriaren taldea, Aresoren bitartez. Ibilbide luzeko, arnaz luzeko jokalaria da hau. Bere areatik, bai. Bestaldeko arearaino. Sekulako indarra du. Nafar gazteak. Baloia atzean, ukitu eta ukitu ari da Real Union orain. Lerro bat gainditu, pase horren bitartez. Jagoba Beobidek, Galan. Galanek movimentua behar du. Galanek baloia daukanean jendean mogitu behar du. Zergatik, berak ari da baloi honak ipintzeko. Jorge Galan, erdialdean, Etxaburu. Ezkerrean Eki Senar. Hasi Etxaburu berriro ere. Ondarrutarra falta eskatzen ari zaio epaileari, ez du alakorik adirazi, eta kontrazoan ziztu bizian aterako da etxeko taldea. Ezkerrean Imanol. Kardenasek ukituta, baloia Sekeiraren eskuetara itxi da. Real Union zinen aukera bat ipini area barruan, oin ere baloia izan dute, 3-4 toke eman dizke Galan eta Etxaburun artean, baina ezin baloi bat ipini, ezin aukera bat sortu, oso jende gutxikin area barruan, oso areatik urruti jokatzen nahi dira, eta hola gola egitea benetan zaila izaten da. Atezainak eskuinera, Estrada kukitu du buruz, Beobidek eraman nahi, zelai erdia, baina hor ezin nagusitu irundarrak, Telisek bitan pensatu gabe, baloia aurrera bidali du. Bibian Artola. Zarraga eta orain Benzedor. Kardenasek ukitu du. Okertu eginda pasean Victor San Bartolome, aukera emango dio Real Unioni, erasoan ateratzeko. Etxabururen bitartez, Arantzabarin laguntza du egalean, barrutik Eneko eta beste aldean Galan. Hortik atera eta ordea. Errematen bila jun beharrean, beti aldaratze baten bila. Galan ere jun beharrean ere barrura, beti kanpora etortzen da. Ohitura gutxi daukate. Mendik ere ez dauka ohitura hori, ez errematera joteko. Bai, bere lekoa betetzen du, baina lekoa bete bakarrik. Ez baloia etorriko dan momentu horretara. Ez Etxaburu sartzen da bai, baina laguntza gehiago behar da. Morcillo goren gana, ailegatu da baloia. Ondoko marratik gertu. Golpea jasen du Kardenasek. Paiak ez du, bai, orain bai. Jokoa geratu du. Lepo inguruan, hortxe mindu, Xabi Kardenasek. Baloia irabazten du. Eta nik uste Morcillo gainera jotu zaiola. Laguntza eske, ordoa. Sorbaldan. Minbera geratu da. Zelai erdiko mutila. Azken txampan, lehen zatia aurki amaituko da hemen Lezaman. Aixe irabazten ari zaio Bilbao Atleti Real Unioni. Hortxe bai, orpo inguruarekin. Kolpea bai jaso du. Une batez zelaia utzi beharko du. 6 zenbakiak. Baina berehala itzuliko, Xabi Kardenas. Bere taldekideak lanean dira dagoeneko. Aritz Bordak du baloia. Telis. Eizmendi.
Eneko. Atzera. Sekeiraren laguntza. Kostarrikakoak egalera. Eki. Arantzabe. Eta falta. Bidea begiz jota aurrera egiteko zuen Aitor Arantzabek ez diote utzi. Euren zelaian da oraindik baloia. Atera du Ekik. Telis, Borda. Desmarkea jo du. Jorge Galanek Imanolekin leian orain. Behartuta iritsi eta hori bilatzen zuen kornerra. Lortu du. Eta orain epailea. Ez, Kardenasen behiratzea joa, nik uste dut odol pixkatu bakoela ahoan edo nubeitean, da behiratzea joa edo. Hortxe. Zelaira itzultzeko baimen eman dio epaileak. Xabi Kardenasi. Giro legez, Merziorekin, falta egin nion jokalariarekin, elkar agurtu, eta kornerra aterako du, talde irundarra. Galanek. Luze. Etxea buruz zukitu nahi zuen. Artolak atera du. Baloia areatik. Arantzabaren gara heldu da. Kontrola. Ez palima lehengoan kontrola egiten, ez da bideratzen. Bi aldiz gelditu izan du baloia eta ja ordurako Morzillo gainera etorri zaio. Erdiraketa hori ezer ezan gelditu da ez. Gauza txikia dira, baina gauza garrantzitsua dira. Kontrol on batek gero bideratzen dudana, jokaldi on bat egiteko aukera ematen dizu, kasu honetan erdiraketa bat egiteko. Eta zarez. Urrunetik jo dute baloia. Gorko Etxeberriaren mutilek. Inolako ondoriari gabe. Presari gabe, Jokin Ezkieta. Bi entrenatzaileak zutik, batera eta bestera Joseba Etxeberria. Bitxia da aurreko igandean Alonsotaren arteko lehia izan genuen, eta gaur Etxeberria tarrak. Dinaka, aurkietan. Elgoi Bartarra nagusi oraingoz. Ateratu arrastotik, Irundarrak, talde Irundarrak, Dani Estrada, eta falta, Eneko Izmendi adirazi dio epailea. Oier Luengori egindakoa. Aurreko jardunaldian, partida galduta iritsi dira, bi talde hauek gaur. Bilbao Atletikek, hemendik gertu urritzen, Amorebietaren zelaian 2-1 galdu zuen. Real Unionek berriz, Valladoliden, 1-0. Baina, Irundarrak aspaldi irabazi gabea dira. Euren kasuan hori da, kezkagarriena. Eta gaur ere partida ez daukate bat ere xamur. Horan 8 partida irabazi gabe, Real Union. Bai, 8 partida... 5 berdindu eta 3 galdu. Eta 3 galdu. Eta puntu gutxi dira ez. Egia da, guk getxon ikustenuraren azenen aurka. Berdindu ditzun, utzean berdindu zuen, baina iruditzen zain nahikoa dintzula partida irabazteko. Eta gainera aukerak izan zituen, eta golare egin zuen, eta gola kendu dintzioten ez. Eta nik usten dut gola legala izan zela ez, eta nik alde hortatik ere hori danak kontuan hartu behar izaten da ez, askotan analiz bat egiten da, eta galdu ez dute irabazi da, gaizki eta ez dakit zer gaizki ez, nahiko egin dute irabazteko ez da las bat. Azkeneko 5 minutu, falta zidanean 5 minutu falta zidanean barkatu, bigerak izan zuen atesenean ekarrioen aurrean baloiba barrura botatzeko, eta atera egin zion. Hor da, gauza txikia dira, garrantzitua dira, baina horiek barruan bukatze bali madira partidak irabazten dira, eta beste egoera baten dago Real Union ez. Ez du nahi izan horrek denak errestasun ondiarekin galdu dituenek eta barra, aukerak izan zituela, orduan ikusi genuen guk, aukerak izan zituela, eta internatzaileekin orduan Alberto Iturralde zegoen, eta berak esaten zian, partidu guztietan izan dituztela aukera asko, eta ez dutela asmatu, eta claro, ez desunean asmatzen, zailtasun dira euskatu irabazteko ez. Akats horiek pilatzen joan dira partidaz partida, eta horrek ekarri du egoera honetara. Morzillo, eraso ezker aldean, Imanol. Erdi aldean, Unai Vencedor. Eta Iago Babeu bide du gainean, baloia jautsiko dio, Vencedorrek Arantzaberen gainetik jokatu nahi zuen, baina ezin gainditu, baina baloia bereskuratu du. Zurigorriak, Luengo, Ezkieta,
Dagoeneko bete da 45. minutua, bat luzatuko du epailea. Imanol. San Bartolomé. Luengo. Imanol García Dalbeniz berriro ere. Atzera. Ezkietak luze jokatzea erabaki du beste behin. Goitik nagusi Arizborda. Eta Luengo luzegi jokatuta aukera emango dio Real Unioni lehen zatiko azken erasoa egiteko. Eneko Eizmendi. Atzera gote lima bukatu egin zaio. Eki, Arantzabe. Denboa agortzen ari zaio talde txuri-beltzari. Eta dagoeneko agortu da, erabat. Aseden aldira iritsi gara, Lezaman 2-0. Zurigorriak aurretik, oso erraz gortu dituzte bi golak. Morzilok eta Gorka Guruzetak ikusi dugunaren isla nolabait, baina Real Unionek ez du amor eman. Momentu txar bat izan du, baina gero saiatu da, batez ere aukera honak lehenengo golak sartu eta hortik aurrera. Bigarrena iritsi arte. Bai, berdintzeko aukera izan du. Lehen komentatzen egin jana, ez? Eizmendik izan du baloi on bat Zietaren aurrean, aukera hartu duna da jaurtiketa bat egitea eta oso zaila zen hortik gola egitea, ondo tapatuta zorkalago eta bigarrengo zutenean etxaburu bakarrik zegoen, ez? Eta erabaki txar horrek erabaten ditu beste gauza batzuetara. Berdintzetikan, azkenean pasatzen dira, bita galtzera, gero, ez? Eta alde hortatik ez dago geizki, eta ez da itzitzen zain geizki dagoen Real Union baloiarekin, baina baloirik gabe, iruditzen zait oso biguna egon dela, Atletik oso ondo aprobetxatu dela, bi gol egin ditu, baina beste aukera batzuk izan ditu, eta igual partida hundirik egin gabe Atletikek, errestasun hundiarekin irabazten ari, eta hori da gauzari txarra. Eta horixe erakusten du markagailuak 2-0, gu bigarren zatiarekin batera itzuliko gara Lezamatik.
Berdegunera ateratzen ari dira, bigarren zatia hasteko. Real Unioneko jokalaria dagoeneko elkarrekin hizketan asko dute konpontzeko. Oso maldan bera baitute norgehiagoka, eta oraintxe Joseba Etxeberriaren mutilak atera dira. Bien bitartean lehen zatiko bi golak ikusten ari gara. Aurrenekoa Jon Morcillok egin du. Imanol Gartzia da Albenizek pasea egin da gero eta berriro ere. Ezker Hegaleko mutila ere protagonista hor. Kontrola. Pasea Morcillori eman eta gero bigarrena. Eskuinik aldetik, mugimendu hona egin du Juan Artolak. Eta Gorka Guruzetak alde areagotu du, 2 eta huts. Aldaketa bat, Real Unionen. Aitor Arantzaberin leku hartuko du Borja Biguerak. Ezker Hegaleko mutila aldagelan geratuko da. Eta ikusi behar nola antolatzen duen taldea Gorka Etxeberriak bigarren zati honetarako. Argi dago, Bigera puntan geratuko dela. Eneko egal batera eraman, eta joanan ikusten ari gara dagoeneko Eki. Bai, lehenengo zatia horrela bokatu du. Eki eskerraldean jokatzen, Arantzabe bere aurretik jokatzen. Eta orain egin duena Bigera da referentzia, Izmendi egal batera joango da, berari gustatzen zaion lekura esango genuke. Eta ikusiko da nola moldatzen. Garrantzitsua da gai izatea lehenengo ordura orden horretan aukerak sortu eta gol emate egite balima da, hori sekulako izango litzake, ez? Baina ikusten da hemen Ekika eraso handia dauzkala Ezker Hegal honetan baloia ateratzeko eskubia izan da, beti postura desberdina dauka eta alde horretatik iruditzen zait zailtasun gehiago daukala, ez? Defensako lanerako igual hobeto. Baloia Patri Sekeira atezainak ukitu du, gora, ez du orain, Real Union, Ekik lurretik aurrera, vencedor, Vivian, vencedor, eta falta Euskarriari egin diote, Areso, Jesus Areso katzera. Luze Bilbao Atletikek baloia Guruzetaren gana zijoan. Abantaila galdu du Donostiarrak, bigarren gola egin duen mutilak eta Patri Sekeira atezainak eskuetan du. Luze Hegaletik azkar aterako du, Jorge Galán Real Unionentzat, Beobidek ukitu. Kapitainak, aurrera, Bigera. Erasoan aurreneko aukera izango du Borja Biguerak. Koko azabaldu bere aurretik Estrada, erdiraketa ona eta gol bikaina. Eneko Izmendik egin du, 2 eta batekoa. Eskuinetik erdiraketa. Eta ederra benetan jokaldia, ederra jaurtiketa ere. Orain bai, markagailua estuduta. Indar berrituko du honek, Real Union. Bai, ikusten da, eta ikusi zema jokalarekin iristen denez. Hor Bigera ondo, baloion bat ipintzen du, eta gero Eneko hemen ikusten dugu, baina beste 3 jokalari da. Etxaburu, Galan hor sartzen dira, eta iruditzea alde horretatik Atletika arazo gehiago daukala defensako lan egiteko. Lehenengo zatean bat bakarri zuten, eta errezagoa zen baloi horiek ateratzea. Iruditzea eskatzen genuen partiduan sartzeko lehen gol bat egitea, Real Unionek lortu du hori, eta mendikan horrea, seguruna beste partidu bat hasiko dela iruditzen zait. Atleti igual pixka relajatuta atera da, ikusita Real Unionek gauza hondirik ez diola egin, baina orain beste partidu bat. Jokoz kanpo, Guruzeta. Bordak atera du. Beobide, kontrola txarra, luzea. Erraztasunak eman dizkio Bilbao Atletiki baloia berreskuratzeko, arriskua, jaurtiketa Guruzetak egin du, Artola eta falta. Atezainari falta egin dio Juan Artolak. Gauza horietan kontu zibili behar dut alde txuri beltzak. Horre nik usten dut Borda gaizki egon dela baloia ateratzelako orduan, Beobidere gaizki kontrol oso luzea ateratzaiolako, eta iruditzen zaitek gola ontsi egin duzu, Pereiro partidan sartzeko aukera daukazu, eta holako gutzak ezin dira egin. Vencedor,
Victor, Ondo. ederki Ondo. eraman du. Era dotore horretan baloia, eskuinean Artola, Juan Artola erdiraketa, zelaiaren beste ertzean, Imanol azaldu da, ezkeratzelaria. Lehen izan deguna da, lehen zatian, ez, Dani Estradak lan asko daukala eta asko pilatzen zaiola, ez. Alde batetik alan, horre egalean jokatzen ari da, baina ez da defensako lanerako, ez. Beste erasoko lanerako gehiago dago. Goitik Victor egokitu eta berriro ere aurreratu eta harrapatu dute Guruzeta. Atera du Real Unionek. Epaiak ukituta, jokoak geratu. Eta baloia Irundarrentzat izango da. Borja Ondo, pixka lasetasun pixka bat eskatzen. Iritzaite presakari dela jokatzen Real Union. Presakata gaizki gainera, gola sartu duzu egontzaite pixka eta ber, hasi, berriro. Esan diote. Marrazeinak esan diote, ez du. Baloia lurrera. Lurrera bota behar duzu baloia. Jokoz kanpo, epaia. Behar, jokoz kanpokoak adierazten daren bera. Parrez ari zen, entzuten ari zen, eta esango zeta izu zukatu duzu baloia. Gelditu inda, zur jo zaitu. Etxaburu. Eneko, Etxaburu berriro ere, Elis, Cárdenas. Aritz Borda, pasea barrutik ona, bai. Estradari iritsi zaio baloia. Barrura bidali nahi izan du pasea Zarauztarrak. Hortxe zen Borja Bigera. Eta azkenean ezki eta garrapatu du. Atera du Nafarrak. Baloia oso gora. Alamouz. Borda eta Victor. Artolak ukitu. Telisek pasatzen utzi eta Sekeira jaso. Álvaro Telisi itzuli dio. Uruguaitarrak luze. Goitik, Bibian. Garziztarrak bai euskoarekin ukituta. Falta, Real Unionen alde izango da. Eta ari da pixkanaka azten, Gorka Etxeberriaren taldea. Gol horrek bizi berritu du Real Union. Baina horreaino iritsi da, falta dago zu area. Areatik gertu, Atletiken areatik gertu, eta baloia daukazu zure arean. Egiteko aukera galdu du, bai, galde txuri beltza. Eta gaina erdiraketa bat egiteko aukera, erdiraketa on bat egiteko, falta on bat ateratzeko, jendeak gora eman, da beste gauza batzuk egiteko, irutziz eta alde hortatik horiek gauza guzti horiek aprobetxatu behar dira. Telis, ondo atera du baloia, Álvaro Telisek, egalean eki, barrutik, Etxaburu, ekizena. Bestaldera, eta hortik bestaldera, alba lima da. Baina bestaldera, ez aterniari. Ez, horre nik usten dut normalean atleti asko etortzen da balioaren ingurura, bestaldetik Dani Estradak sartzea badauka, eta hor Galanek eta Dani Estradak aukera izango dituzke, ez. Pase horren bitartez, zelai erdia gainditu Real Unionek, Aritz Bordak egin du, Eneko Izmendi, eta berriro ere atzera, Irundarrak. Atzealdeko hiruko horren erdialdean, joko irteran, Cárdenas da. Bigera ikusi noraino jaizti den, Errioxarra. Luze bat ipini gara beste aldean Dani Estradaken inguru horretan. Dani Estradak gorago egin beharko luke, pixka gorago atera. Horra arrisku gutxiago sortu eta gora. Eta Bilbao Athletic orain zain, Real Unionek zer egingo, orain okerra baliatu du Bibianek, kolpea jaso du Victorrek. Aurrera, Erne, bakarrik geratuko da, Artola, Sekeiraren aurrean, hazi eginda, Kostarrikakoa. Besoak zabalduta, bere biziko abagunea izan du, Bilbao Athleticek Juan Artolaren bitartez. Partiduak hola aldatzen dira, Hola aldatzen dira. Geldiketa honek ia 3. gola egin da partida erabakita utziko zuen, eta atera egin du, sekulako geldiketa egin du, eta berriro ere Real Union partida, baina Real Unionek jarraitze bali badu goinin jokoa egiten, arazo handiak izango ditu. Egin beharko duna, luzeago jokatu baita ere, ondo dago ekartzea baloia ingurura jokale, baina gero beste bat luzeago egiteko, zergatik bestela oso zaila izango da. Korner atera du Morcillok, ez da arriskurik izan, eta baloia Real Unionek berreskuratuko du. Gelditu bikaina egin du Sekeirak.
olagarroa ematen zuen. Besoak zabaldu dituen. Besoak zabaltzen oso zatezain handia ikusten da. Areso gukitu du goiti, Teliz, Etxaburuk gero. Etxaburu lurrera eta falta. Ja, falta txiki hauek ere alde dauzka. Oain ere berriro zelai erdian daukate falta. A ber, pizkat aurrerago ateratzen duten, otzera egituten, bestela atezainari berriro emateko. Ja behin lerroa pasatzen danean, kasu honetan daukizu du aukera lerro gehiago pasatzeko, baloi on bat ipintzeko bestaldean. Iruditzen zait hori ahalegindu behar dela hori lortzen, ez? Jorge Galanek pasea barrura. Bigueraren ganazikoan baloia, baina aurre hartu dio Luengok. Albotik atera beharko du. Bilbao Atletikek orain. Imanol García de Albenizen bitartez. Aldaketa prest du Joseba Etxeberriak. Galan, Estrada. Baloia goitik, ez da ere taldeko inor agiri hor. Estradak behartu eta aukitu du baloia, eta kontra esan aterako da talde zuri-gorria. Zarraga, Artola, zuzen gora, pase azker aldera. Hor Guruzetak denbora galdu du. Bai. Eta lehia horretan, Aritz Borda nagusi izan da. Borda ondo, aguantatu dio. Eneko ondo, barrura. Bidea zabaldu dio Etxabururi. Bien artean da jokaldia ezker galean. Eneko Izmendi. Bi aurkari zinguratuta. Pasea Bigueraren gana. Itzuli dio baloia Enekori. Area barruan. Beobide. Biguera. Eta gola. Binakoa. Enekok. Aurrenekoa bezala. Eneko Izmendik. Jokaldia hau ere ederki landu dute Irundarrek. Jokaldi ona, ondo antolatutakoa, ondo egindakoa, ikusita nuntzegoen miniteko aukera, ondo aprobetxatuta. Eta gero Enekok oso ondo bukatu du, oso ondo bukatu. Ez zen erreza, oinaren kanpokaldeak egiten du Borjak erdiraketa. Eta Enekok alde eginda zuen jokalditik, baina berriro azaldu da lehenko zutune horretan, eta gol polita egiten du, golona egiten du. Eneko Izmendiren bi golak dotoriak izan dira. Bai. Gaur arte bakarra lortua zuen 3 gaurko biekin. Nola aldatu den horreia oka? Bai, askotan gauza txikiak eta garrantzia izaten dira, eta lehenengo zatian gauzak ez dira ondo jun, eta bigarrengoan hobeto hasi dira, lehenengo jokaldian, baloia erdiratu dutenean jokaldi askorik iritsi da errematera. Izmendik gol ona egin du, eta hortikan aurrea Atletik gauzak ez geizki dagoelako, baina gauza txikiak eta kontra dijoazte ez, oin baloi izin irten da, faltak zelai erdian baloi errezetan beraientzako faltak da, kasu honetan oin alboko sakeare baloi irtera horretan errezestasun handiakin atera beharrean utz egiten dute, gauza txiki horiek eman diote pixkat arnasa bizka bat, eta batez ere Enekon golak eman dio bizitza hori ez, eta bigarrenak berdinketa egin, eta hemendikan aurrea zeste gertatzen denez, baina Atletikek ritmo aldatzen duenean sufrituko ondikan Real Unionek. Baina, bueno, partiduan sartu da berriro, binakoa, konfiantza asko mango diona taldeari, eta sinistu behar dute. Eraso bidean orain, Joseba Etxeberriaren mutilak. Luengok, baloia ezkerrera Imanol. Morcillo katzera, Oier Luengo. Eskuine galean Aresok eskatu du, baina Bibianen motzean jokatu Bentzedorrekin. Honek ezkerrera, Imanolek kontrol ona, barrura mugimendua egin, pasea barruti jokatu nahi izan du, eta hortxe falta Pradosek, bigarren zatian zelairatu den mutilak. Victor Renordez hartu da. Bai, Victor Renordez, Victor San Bartolome, kapitaina. Mutila handia dago ere. Beñat Prados, 18 urte besterik ez. Atzetik jokatzen atera nahi du orain.
talde txuribeltzak eta okertu egin da Aritz Borda. Ez du gutxigati Bilbao Athleticek baliatu, orain ezkerretik Telis, Eki. Baloia jokatzeko orduan eraso handia Euskal Real Unionek, sakonago jokatzen duenean min gehiago egiten du. Eki, botaren puntarekin jodu baloia. Gainetik indu. Eta lekutara bidali. Bueno, behin honean iritsi naiz eta bukatu ezagun honekin eta hala, venga. Eta hobeto da, anastea. Garrantzitsuena bere kasuan aurkariari aukera ez ematea, Bai. gero bultan. Claro, hor lapurtze balima izute gero kriston karrera inberduzu bestaldera eta nik uste bukatu egin duela eta besterik gabe. Baina nik uste Real Unionek arrisko asko hartzen duela atzean, zeit iruditzen jokalari maila tekniko horrek ematen dionik baloia ondo ateratzera hortik, ez? Behin 3-4 pas egiten denean sakon jokatu eta sakontasuna ematen denean Enekorekin eta oin Borja Bigerakin ematen dio eta horrekin min gehiagituk aukera daukate. Eta Borja gehiago eman behar dio, ez? Borja nik uste dut jokalari hona dela, teknikoki ondo eta eman behar dio taldeari. Eta honek, hondik eta gehiago. Eraso ezkeraldean Eneko Izmendi berriro ere, protagonista bigarren zati honetan. Are hartzean, baloiarea barrura bidali du. Galanek, erdirak eta Estradak, baloia zuzenean kanpora, baina argi dago. Nurketaren joera aldatzen ari dela. Real Unionen 2 golekin, sinistuta daude orain Gorka Etxeberriaren mutilak, eta olatua baliatu nahi dute. Bai, utz gutxi egin behar da, Atletik gaizki pasatzen ari da, minutu txarra dira bereak, eta ez eman zu kaspoa berriro ere partioan sartzeko, ez? Min egin diote, bita utzekoakin pentsatu dute dana irabazita zegoela, eta beste partio bat hasia bigarrengo zatian, ez? Eta hor, beste partio horretan, Real Union hobea da. Real Union hobea da, eta zuk alegindu behar duzu utzik ez egiten, eta ez aukerarik eman. Aurkariek golak egin izan dituzten, Bai. Izan ginen Amorietaren partida hartan 3, Bai. gero Izarrak ere 3 zizkion. Etxeko azken partidan Arenasen aurka azken minutuan puntua aurratu zuen Bilbao Athleticek. Azkenean 32 gol hartu ditu baita ere. Berak gol asko 52 egin ditu, gol asko, baina asko jasotzen du. Eneko Cárdenas. Zailtasuna gainditu nahi ditu, baina ez du eta azkenean falta egin diote Xabi Cárdenasi. Ezkerrean, Etxaburuk jasoko du baloia. Eki, Eneko, Asile Etxaburu, Eneko Izmendi. Eneko baruraino. Segi. Bere une gozoa baliatu nahi du gaurko norgehiagokan. Konfiantza beteta, 2 gol horien sartu ondoren. Borda, Erne, berriro ere ataka batean sartzeko aukera bere taldeari. Aukera du arriskua hobeto esan. Eta falta atera du Jorge Galanek. Horretan ona da, baloia babesten. Eskarmentu handiko mutila dira. Bai, horren txarteleko jokaldia da hori. Hori txartelekoa da. Baloia ateratza di joa, besteak ez diguzte jo egiten du baloia, txartelekoa da. Hor ikusiko dugu jokaldia. Falta ateratzea di joa, baloia ipintzen du, askarra ateratzea di joa, hor, eta besteak kendu egiten du. Txartelekoa da. Epaia gaizki. Oso gaizki. Hori txartelekoa da. Gorka Etxeberria, orain bizi berrituta golei esker areatik urrun, baina Bilbao Athleticen zelaian falta atera du Estradak, eskuine gainetik min egiteko aukera Borja Birgerak erdiratu, eta errematea ondo pentsatua zuen eta ondo bideratzeko aukera ere bai, baina Asier Etxabururi aurkari bat atera zaio bidean, eta horrek eragotzi du, Bibianek eragotzi dio erremate garbia egiten. Real Union hobeto, gauza kondo egiten. Eta batez ere sendo egon behar du. Baloia ez daukanean, jendea lan egin behar du, eta sendo jakinda, azkeneko minutua benetan gogorra izango dirala, ez? Athletic erringua mantentuko du, sujetxiko zera pixka bat, eta hor
aber nola moldatzen zen. Itxiegi kornerra, arazorik ez, baloia jasotzeko, ezkietak. Horren ikusten da irtena ere, konfiantza falta dutela zurigorriek. Vencedor. Pasea barrutik, Morcillok atzera berriro ere. Mugimendu gutxi da baloiaren aurretik. Bibian eta Zabalean Areso. Protagonista lehen zatian, bigarrenean gutxiago ikusi dugu. Pasea barrutik jaso du Artolak. Barrurago dago Morcillo. Vencedor, pase dotorea, bikaina, Imanol, burua jaso, erdirak eta gozoa, eta bere taldekide guztiak hiltzatuta edo pausoz kontra harrapatu ditu, keinu argia izan delako denen aldetik. Hor nik usten dut, Danik esperientzia horrekin ezin du latea hain zabalik euki, ez, atea itxin behar da, zergatik, nor barruti sartzen dizunean, zu galduta zaude, eta taldea ere, bai, lerro guztia puskatuta gelditzen da, eta hobeto da, egalea jokatu dezala, eta gero handikan ikusiko zu aurpegiz daukazu baloia beti, eta iruditzen zait, esperientzia horrekin ezin dela holako gutxik egin, ez. Morcillo. Vencedorrek atera du baloia hortik Oierzarraga. Oso gutxi ikusi dugu partiduan, Bai, oso jokalari dinamikoa da, eta gaur protagonismo apala izaten ari da. Kontrasoan, Galan. Jokaldia beste aldera bideratu, Eizmendi, Eneko bigera du aurretik, eta atzean Eki. Erdialdean Kardenas, baina hauria galtzeko arriskoa ikusi eta pase aurrera eman du. Eta ondo, Eneko Eizmendi berriro ere. Ondo estutu du. Denak izan dute arazoak, bere atera bidean dijoanean estutu egin behar da, zergatik aukera gutxi izaten delako baloia ateratzeko, eta falta eta zerre epailarekin Vencedor, zerbait gehiago eskatu dio, txartela moduan. Eta aldaketa egingo du Gorka Etxeberriak. Bai, Eneko eta Alain eta Eneko, Eizmenditarrak, bi gol egin eta gero, Bapo eginda zelaia utziko du, 11 zenbakiarekin Eneko Eizmendik. Eta hortxe. Besteak bai, Morcillo kentzen du. 7 zenbakiarekin, Anaia Bikia. Eta bai, Jon Morcillo. Lehen gola egin duen jokalaria. Eta Asier Córdoba, bere ordez. Hortxe lehen aldiz ukitu du baloia Córdobak. Baita galdu ere. Borja, Bigera. Luzegi, Kardenasek. Eta esan daiteke ezkere galonetan dorsala aldatu dela bakarrik. Bai. Iguala dira, Alain eta Eneko. Izena ere, bai, honek Alain dauka eta bertek Eizmendi. Eta nabaritzeko zein dan bat zein da bestea. Hortxe, bitxikeria. Gurati pasatuko da, Gainera Alain hemen ere ibilia da. Bilbao Atletiken, Sanesen eta Bilbao Atletiken. Eraso ezkeraldean, Asier Córdoba, zelairatu berria da. Kardenas ondo, laguntza asko manez. Galanek ez dion ematen, Kardenasek ematen dio pixka bat hartuta, Etxaburu gartzen du Kardenasen lekua, gero erdian. Bordak kanpora, albokosak izango da, Zurigorrien alde. Puntu garrantzitsua jokatzen ari da Real Unión momentu honetan, Galduta da zaukan partido bat, berdindu egin du eta Erne jaurtitzeko aukera, erdiraketa, baina ondori hori gabe. Pratosek luze jokatu du, eta hortxe amaitu da jokaldia. Autoestima aldetik batez ere, dagoen egoeran, nondik datorren, bi eta us galtzen hasi, berdindu, eta hemen zerbait lortuko balu, garaipenaren kutsua izango luke.
Bai, nun berdin duen, horrek bigarrenan kontra ja. Sailkapenean bigarrenan kontra etxean gol asko egiten duen talde baten aurka. Bi indizkizu, baina zuke buelta emateko aukera izan duzu. Iruditzen alde hortatik konfiantza asko emango lioke taldeari, indar asko emango lioke taldeari, ez? Bai, oso bai. Aulkira hurbildu da, epailea. Gero, vencedor da Galanekin. Albokosak izango du, etxeko taldeak alde. Ornastu egin dira berriro ere Bilbao Athleticeko jokalariak. Jorge Galan nagusi, Álvaro Telis. Ondo. Ai, keinu horrekin gainetik endu Artola. Eki. Cárdenas. Aurrekoan esan zenuen Álvaro Telis maila honetatik gorago dagoela. Nahi ala iruditzen zait, jokalari bada, baina patxada handia askotan ematen du relajatuta, ez di joala berarekin partidua, ez? Baina oso maila honean jokatzen du, Nik uste dut goitik ondo di joan jokalari bada, eskerrakin baloia ondo ateratzen du. Tekin gehiago atera behar zaio berari, ez? Zan behar gehiago transmititu behar duela zelaian ere, Beste ritmo batekin, baina bere ritmo hori da, hori ez dago galdatzerik. Hori jokalari bakoitzak izaten du berea eta berak patxada hori azaltzen du eta Uruguai aldean beti esate dute umeak baloia besapean jaiotzen direla. 3 milioi biztanle besterik ez. Behiakorrak. Munduko txapeldunak izandakoak, olimpiar jokoetan ere bai. Eta gaur egun oso goi mailan Uruguaiko selekzioa eta maila guztietan ordezkari bikaina dituzte. Galan, Etxaburu. Eki Senar. Motzean ari dira orain, irundarrak, Alain. Nahi gabe, atea zaio. Benzeborrek atera nahi du hortik bere taldea. Nekez, lortuko dute Zurigorriek. Azkenean Imanolek barrura bidali du baloia Bibian. Areso. Zelai erdia gainditu du kaskantekoak. Jokoa beste aldera eraman. Estradak moztu bidalketa hori. Zarraga. Oier Zarragaren gainean Beobide. Bibian. Eskuinetik berriro ere saiatu nahi du Joseba Etxeberriaren taldeak. Artolak kontrol txarra egin du. Beobidek ukitu eta luzte jokatuko du. Ondo ikusita. Etxaburu. Horrek egingo du, aterako du, esperientzia aterako du. Eta gorputza ondo jarri du beste behin Jorge Galanek. Eira. Aurtiketa eta benetan Zitala gelditu paregabe egin du Jokin Ezkietak. Eta jokaldi horieko nahi dira, lehen pixka bat hori eskatzen genuen, ez? Etxaburu ze baloi ederri pinio Galanek esperientzia horrekin korputza sartu eta nora irabazi duen baloia, eta gero nola jaurtitzen duen, horregatik jokatzen du eskui galean, ez eskerra barrura egiten duenean jaurtiketa hori egiteko, eta geldiketa gona da, geldiketa baloia zelaia ikutzen duenean sekulako abiadura hartzen du eta eskuan ateratzen du. Gelditu bikain bana ikusi ditugu, bata Sekeirak egindakoa eta oraintxe bertan erantzuna Ezkietak eman du. Dani Estradak ez du eragozpenik nahi baloia kanpora, arrastotik aterako dute etxekoek. Guruzeta, Kordoba, Asier Kordoba area barrura hurbildu eta oraingo honetan ere abisatzen ari zinen erraz egi. Jota geratu dira berriro ere Reunioneko jokalariak, zuzen bizkor eta zehatz. Horrela izan da Joseba Etxeberriaren mutinen jokaldia eta Ginga zerraiatu berria den Asier Kordobak ipini dio. Sekulako gola egin du, Nundi sartu da baloia, sekulakoa da. Lo harrapatu ditu, lo ez, lekuz kanpo harrapatu ditu, korner bat izan da, korden horretan alderatzea etorri urrundu egin dute. Dani kanpora bota du, pentsatu zet, baina Guruzeta uste izan dela askar etorri dena alboko sake atera da. Oin, berriz botatzen balu ez ego, leku berdina jongo baloia seguru, baina sekulako gola egin du. Momentu ikonenean zegoenean Real Unión, golpea, gogorra. Berriro ere, min egiten duen golpe horietako bat, jaso du Real Unionek, badu denbora horretik, baina zailen egina zuen, eta berriro ere,
atzetik Mendi tontorreraino igo beharra. Imanol. Vencedor, gaizki ukitu du baloia. Albotik aterako du presan enpresa zorain. Talde txuri beltzak, Bigera, Estrada, falta. Eta txartela, hori txarteleko da. Aserre Borja Falta Bigera. pitatze bali madu txartelekoa da. Beste gauza bada faltarik ez dela egon. Igual ez da egon. Igual ez da egon. Baina... Bai, orain bai. Imanolek ikusi du, Imanol García da Albenizek. Eta Borja Bigera ezaguna da oso hemen. Lezaman, Atletiken jokatu zuen. Geldikako jokaldian aukera, Gorka Etxeberriaren taldeak. Galan eta Estrada baloiaren inguruan. Kapitaina jodu. Ba hor, Eta ba izan du. erdian, area txikian, Izan du. berezko baloia, atezuloan eki senarrek, eta hortzegoelako ezkieta. Ze baloi ipini duen. Ezkietak baloia aurkitu bidean. Bai, aurkitu indu. Bera ere, uste gaben harrapatu du. Berriro ere baloi galera, Etxaburu, Alain, are hartzean, keinua erdiraketa, ona da, Ba, ona da. eta berriro ere, atzetik iritsita, aukera Asier Etxaburuk izan du. Bai. Galan, kentzen du. Bai, berdegunea jokaldi amaitu den puntuan utzi, Kapelete hori. eta Mario Kapelete. Ezker fina zorrotza, baina honek ere erritmoa berreskuratu behar du, lesio luzea izan zuen, eta ari da pixkanaka taldera moldatzen. Atera du. Jokin Ezkietak, horrarazoak Aresok, atezainari baloia, Nafarrak gora, Artolak ukitu eta abantaila Dani Estradak. Sekeira. Honek ere zerura. Etzen erraza kontrola egitea. Saiatu da Mario Kapelete, baina alferrik. Berriro 5 gol, ikusi ditugu. Horreko astean, igandean Gazte izenen 3-2 bukatu zen baita ere. Partidu polita ikusi genuen. Hemen ere bai, desberdina, baina baita ere. Igual joko gutxiagorekin, Atletikek 3 gol egin ditu, baina ez du golako jokoa asaldu. Momento txarra pasatu ditu, berdin duenean Real Unionek eta bar. Baina Real Union ere ondo ikusi du momentu batzuetan, bolara batzuetan, baina golak errestasun handiakin egin ditu Atletikek, erresegi, izango genuke. Ondo. Cárdenas, Ondo, Cárdenas. kontrola Alainek. Erdi aldean da Beasaindarra. Laguntza behar du. Atzean Estrada. Eztia horre egiten utzi, Asier Kordobak. Eta hortxe aldaketa. Joseba Etxeberriak, Juan Artolak kenduko du. Eta bere ordez berdegunera Paredes. Zela erdiko beste mutia handia. Bost erdietan beste hainbat partida hasi dira. Bigarren multzo honetan, hortxe txalo artean, Artolak utziko du berdegunea. Unionistas, bat eta urz, irabazten ari zaio Osasuna Promesa oso partida garrantzitsua. Unionistas, beko tokietan murgilduta dagoelako Real Unionen aurkari zuzena da. Eta hasi berria, Guijuelo Tudelano urzean, eta baita Leioa eta Leonesaren artekoa ere. Hemendik aurrera partida guztiak oso gertutik jarraitu behar dira. Sekulako salsa dagoelako beko tokietan batez ere. Goialdean ere interesgarria dago lehia. Baina zuloa zetxorai badute zabalduta 3 taldek gutxienez. Aspaldi ez genuen liderrain eroso ikusten. Multzo honetan, Logroñez oso aurreratuta dago. Eta puntu dauzka, puntu pila bat. Entzen dizko bestei, ez? Ematen du hori izango da playoffetako
lehengo hoietako bat, eta gainera indarra handiarekin ikusten da, ez? Zein berak kudeatuko du dena, ez? Nola prestatu kanporaketak, eta denbora dauka, diferentzia puntuetan sekulakoa da, eta hori aprobetxatuko dugu, ez? Eta datorren astean Irunera. Bai. Liderra izango dute Estaiun Galen. Estrada, Kapelete. Eskuinan orain Etxaburu, Mario Kapelete. Oso Trebe. Ondoko marratik gertu, pasea barrura. Ona. Eta hortxe Etxaburu. Ondo jokatu dute. Bai, Jagoa Beobideren laguntza izan du, jokaldia aurre aramateko. Kapeletek, Dani Estrada ondo berreskuratu dute Irundarrek berri bere baloia. Atera ja. Eraso eskuinaldean. Hor. Eta hortxe berdintzeko gola. Orain bai, Asier Etxaburuk asmatu du. Ate aurrean. Ondo erantzun du Real Unionek hirugarren kolpea jasota. Ez du amore eman. Eta partida bizia da erabaz, zeharo. Gora bera anitzekin. Eta partida amaierara oso bizirik iritsiko da Gorka Etxeberriaren taldea. Jokaldi honak egin dituzte azkeneko jokaldi hortan. Atletik nahastuta bizka bat. Iruta bipini danean ere ez du jakin izan gelditzen partidua. Pixka bat berak ipini behar ritmo hori. Ez da ondo moldatzen ari. Berriro ere 3 gol egiten dizkiote etxean. Aurretik 2 partida Iruna bukatua daude hemen. Lehen aipatu dugu. Amoribieta eta Izarraren aurkakoak. Eta 2 utzi irabazten egon zera, eta irutzen, eta gainera, orain ere, gehiago dago galtzeko, irabazteko baino. Kontrola galdu duera bat. Bai, dena nahastuta dago. Real Unionek aukera baliatu nahi du, kornerra. Dena nahastuta dago, eta gainera, pentsatzen nuenik, azkeneko minutuak Atletiken aldeko izango ziala, beste ritmo batean jokatzen duelako, eta beste bisitasun batekin da, ez alderantzi izaten ari da. Real Union hobeto dago, indar gehiago eman dio, Iruna dijoa, oin haber zer pasatzen den. Kapelete, eta Eki. Berriro ere aukera ona. Eki Senarrek. Baina kontu zibili, hola eta hola dijoa, baina Atletikek gehitasuna dauka, gauza gutxi irakutzi, baina gero goian baloia ipintzen danean, min egiteko. Ateko sakea Ezkietak. Baloia Real Unionen zelaian. Bordak ez dukitu. Erne berriro ere erraz. Kordoba. Eta Keirak eragotzi du beste gola. Ze gutxi behar duen Atletikek, gola aukera sortzeko. Berriro. Atera du Patri Sekeirak. Atzetik Luengo. Baloia aurrera Bordak. Borja Bigera. Eta falta. Obarkatu bai. Besoa jaso du. Jokoz kanpo. Herri Xarra ez dio. Azkar atera du Jerlungo. Imanol. Erdi aldean. Orain gutxi zeleiratu den Paredes. Atzera bidali du baloia. Bidian. Luengo bere ondoan. Atzelariak ari dira, baloia bat besteari pasatzen. Berriro Imanol sartzen da atzean, biharren zati osoan pixkat aurreratu da ikusi dugu atzeran baloi irtera horretan hobeto ateratzeko. Prados, Areso, arriskua orain, Real Unionen arean. Zarraga, eta pase hori, arriskutsua oso. Arrestasun gehiago. Ezerezean utzi du, baloia kanpora bidalita, Bordak. Arrastotik aterako dute, Joseba Etxeberriaren mutilek. Jesus Areso. Gurutzeta, eta atera du, Jaurtik eta Telis atzean zuela, bidea izten, baina atera du Jaurtik eta Donostiarrak. Zuru behi aramaten honek, Honek beste gauza bat ikutzen dute, honek hau apalagoa da, lasaiago hartzen ditu gauzak. Itxura da, golen bat gehiago ikusiko dugula. Hori ematen du. Nun, ez dakigu. Biak izan dituz aukerak. Iruna egin du Real Unionek eta hurrengo bi aukerak Atletikena izan dira. Eta Atletikena izan dira, luze jokatu eta arrestasun handiarekin iritsita. Aresok sakon jokatu nahi izan du, Zarragarekin. Ez du asmatu. Eta baloia Real Unionentzat izango da.
Azken txampan sartuta dago norgehiagoka. Iruna. Ez da ondo jotzen ari baloia. Sekeira, baina ere loratuta bai, gora bai, baina aurrera ez. Badator olatu zuri-gorria, baina errotik moztu du Bordak. Alainek baloia hartu eta bere bila jote bali bada min asko egin dezake, hori erakutsi dulako. Bigera. Erdialdean Cárdenas. Atzean da Borda. Ondo zabaldu du jokoa eskuinera. Kapelete. Bestaldean. Nahazten dira, Atletik hor ez da ondo kokatuta, zailtasun gehiago dauka baloia berreskuratzeko, eta hori Real Unión ez da aprobetxatzen ari. Berriro ere, hiltzatuta geratu da Borja Bigera, aukerari gabe. Baloia zuri-gorrientzat. Albotik aterako du. Joseba Etxeberriaren taldeak eraso bidean, Bilbao Atletik. Laugarren gola nahi du. Filialen artean ere, aurreneko lau tokien artean sartzeko lehia polita estua izaten ari da. Bilbao Atletik, Valladolid promesas, Sanse eta Osasuna promesas ere, gertu xamar. Bigera, Alain Eizmendi, Etxaburu. Barrutik pasea, Bigerak jaso du. Bibian gainean, ondo, arnaz eman dio jokaldiari Errioxarra. Estrada, kanpotik Kapeleteren laguntza. Egalekoak erdirak eta egingo du, ondo, bigarren zutoinera, Gularrez kontrola. Bigerak eta amaiera oso txarra. Nik uste baloia loratu nahi izan duela atezainaren gainetik. Nik uste ez dakit atezainaren gainetik loratu, ordirak eta bat egiten nahi izan duela. Bigarren zutoinean bazegolako jokalaria, ez, eta ez du asmatu, eta baina Atletik bestaldean askar iritsita, ez, pixkat hori pentsatzen nuen hola izango zela, ez, ritmoarekin eta Atletiken bizitasun gehiagorekin, eta horrela, iriki eginda partidua, eta Real Unión joko horretan sartua baita ere. Armailetan penalti eskatu dute, Real Unioneko jokalarien batek baloia eskuarekin ukitu duelakoan, erasoan jarraituko du, etxeko taldeak, Vencedor. Pasea barrura, Córdoba. Egalean, Imanolek egingo du erdiraketa. Zelaiaren beste aldean. Baloia Aresoren hanketan da. Alain Eizmendirekin. Leian. Erdira bidali dute berriro ere. Ondo jodu. Vencedorrek. Eskerrak. Eta Imanoli erremate argia egiteko aukera kendu dio nahi gabe. Gorka Guruzeta. Estara baino defensa hobia izan da. Hor, kasu horretan. Burutik endu diolako. Dani berriro bizkarra hartuta zokaten. Movimento ona Imanolena. Vencedor ondo. Oso ondo ikusi durako. Hor ikusten du movimentoa. Askarri iristen da. Eta ez dakik gero sartuko zen ez. Ez zen erresan barrura gotatzeko. Baina burutik endu dio. Burutik endu dio. Zorioneko Real Unión jokaldi honetan. Bai. Atera du Sekeirak. Estrada eta Luengo. Atzean da Areso. Oso itxia. Egalak gehiegi erabili gabe. Etxekoak. Hor zirikuturik. Aurkitzea ez da bat ere xamurra. Baina, hau da logikoa ez, pixka bat logikoa da horrela bukatzea, Atletik bera daukan ritmo horrekin, Real Unión nekatuta. Ondo Dani. Erdirak eta pozoltsu egin du Oier Zarragak. Estrada kurrundu. Vencedor. Paredes. Laguntza behar du. Zererdiko mutila. Berriro ere Vencedorren gana baloia. Ipar horratzak. Ezker aldera eraman du jokoa. Kontrola Imanolek. Erdiratu Imanol García Albenizek. Eta zetokio moduan erremate egina izan du. Guruzetak ez dio errematea egiten utzi. Álvaro Telisek eta ondorioz kornerra izango da. Atera du Córdobak. Estrada eta albotik orain sakea Imanolek egingo du. Prados. Imanol. Erdi aldean Bibian. Bere aurretik da Vencedor.
Ondo ezkerrera, Juningo luzea, zaio. bai. Luzea. Luze xamarra, aukera galdu erasoan jarraitzeko. Eta dagoeneko, 90 minutua ate joka, baina oraindik izango da aukerarik hemen. Eta nik hau ikusten egin hain logika baten barruan dago, ez? Indar gehiagokin, arlo fisikoan Atleti hobeto iristen, ez? Lehenago berreskuratzen, ez detena goizko ikusi aurreko minutuak, ez? Hor Real Union hobeto ondan minutu horiek, gaina baloia lapurtzen zuen, zelai erdian lehenago iristen zen, eta hor, ez dakit zergatikan, Atleti pixka bat atzera pauso bat emanda zegoen, ez? Eta oain Irunako hain dutenean ikusi eta partidua irabazteko beste gauza batzuekin bertula, oain gehiago iristen ari, eta oain Real Union gehiago kostatuko zaio. Gelditzen da minutua, gehi luzapena, gutxienez 3-4 minutuko izango dela iruditzen zait, eta alde hortatik igual sufritzeko minutuak izango dira. Eta beko tokietan markagailua mugitzen ari da, bigarren egin du Unionistasek Osasuna Promesasen aurka, eta sarrienan Leioak aurre hartu du markagailuan Leonesaren aurka. Hor goitik ere garrantzitsua Leonesa playoff tokietan dagoelako, emozio handia bigarren B mailan. Telis, esko handia bai, hartu du, Bigera, eraso ezkeraldean, Alain Eizmendi, Etxaburu. Partio hona egiten nahi da Etxaburu eta Cardenas oso partio hona egiten nahi da zelai erdian. Lan asko egiten, Etxaburu leku guztitara iristen, gaina errematera iristen ari da. Cardenas leku asko betetzen, baloi gutxi galtzen. Eki, Etxaburu, Eki Senar berrirore. Eta hor, ala moduz bidaldu baloia aurrera, aukera galduta. Bilbao Atletik entxanda izango da, 80. minutua bete da, bi luzatuko du epaileak bigarren zatia. Imanol, vencedor, pase zuzena, Estrada nagusi goitik, Kapelete kontrasan aterako da, talde txuri-beltza. Min egiteko aukera du, Gorka Etxeberriaren taldeak, Alain. Arean sartu, eta azkenean Konfiantza gutxirekin zartu da, Konfiantza gutxirekin. Ezkietak bere ganatu du baloia, eta beste eraso bat egiteko aukera izango du bere taldeak. Vencedorrek baloia ezkerrera bidali du, Imanol. Bere aurretik Córdoba. Asier Córdoba terdirak eta erremate zaila zen. Bai, oso. Guruzetarena, hortxe amaitu da jokaldia ondoriorik gabe. Azkar doa erlojua. Sekeirak ez du presarik orain. Txartel baten gora beran. Bistan da puntua oso ona dela Real Unionentzat, norgehiagoka nola hasi den ikusita, gero berriro ere atzetik ibili behar, eta zein egoeratan dagoen aintzat hartuta. Iruditzen zaite egoera honetan dagoen talde batek garbi ikusi dela gaur partiduan zer daukan, ez? Eta zer falta duen baita ere. Denetik izan duelako. Baina erne partida oraindik ez baita bukatu. Eraso eskuinaldean Areso. Okertu eginda, ez zuen abantailarik hor bi aurkari zinguratuta, laguntza atzean Paredesek, baina ez du ikusi eta alboko sakea egiteko denborarik ere ez du izango. Amaitu da norgehiagoka, gora berandikoa, markagailuan jokoan ere alternatibak izan dira, eta amore emanda zegoen taldea, berpiztu bizi berritu eginda bigarren zatien hasieran, eta horre konfiantza emango dio, hemendik aurrera batez ere urrengo jardunaldiari begira Real Unioni, eta ikusiko dugu, datorren astean entrenatzailerik baduen, edo Gorka Etxeberriak jarraituko duen taldea zuzentzen. Puntu bana. Azkenean ikuste Real Union ikusti dugula bi aurpegikin. Baloiarekin ondo, 3 gol egin ditu, talde on baten aurka, baina 3 gol jaso ditu baita ere, ez gabezio batzuek defensako lanean, baloia ez daukanean, errestasun handiak eman dizko Atletiki, baina baita ere berak aukerak izan ditu bestaldean, 3 gol egin ditu, baina aukerak izan ditu bestaldean, ez garbi ikusten dena baloiarekin nahiko ondo moldatzen dena, asmatze falta izatio bat gaur asmatu duela, eta iruditzen zaite danak azaldu ditu da. Atletik ere antzeko esango genuke, ez? Atletik irabazita zaukan partida, bita utzi irabazten ari zen, lehenengo zatia ala bukatu da. Nik uste relajatuta atera dela, ikusita Real Unionek gauzondirik ez diolako egin, baina pizpaz batean
binakoekin gelditu da. 3-2 ipini denean ematen zuen da, pentsatzen nuen kudeatuko zuela hobeto, ez jakinda, ikusi du 2 goleko diferentziarekin egon da berdindu egin dugute, bueno, oin kontu gehiago hartuko dugu eta gurea izango da partidua, ez? Eta ez dala izan, 3 egin dute, gero horre ondira baloi arriskutsu batzuek Atletiken are horretan, eta azkeneko minutua ja bereak izan dira, ez? Eta horre aukera bateo beste izan dute partidua erabakitzeko, eta bi aurpegiak, bai batenak eta bai bestenak, eta Real Unionentzat ondo tortzaio puntu hori, konfiantza eta indarra handia asko emango dion puntu bat, eta Atletiki, bueno, ez du galdu gehitu egiten da, eta hor goian jarraituko du. Baina Erne, puntua ona izanagatik Irundarrentzat, bere aurretik eta bere atzetik jarraian dauden bi taldeak irabazten ari dira. Unionistas 2 eta huts, Osasuna Promesasen aurka, eta Leioa, Leonesaren aurrean etxean, hortaz arriskoa dauka Real Unionek. Gaur bertan jetxira tokietan geratzeko, baina irakurketarik onena da, bizirik dagoela, lanean animoz jarraitzeko ere aukera ona dute Logroñesi aurre egiteko eta albisteri badagoen datorren egunetan, izan ere, Jotasu ari da, talde txuri-beltza entrenatzailearen bila, eta bigarren aleginean Gorka Etxeberriak garaipena lortu du aspaldiko partez, 8 norgehiagoka zeramatzan talde irundarrak puntua eskuratu gabe barkatu irabazi ez. Puntua eskuratu du, dinamika horretan jarraitzen du, ezin irabazi, baina behintza sensazioak asko zobea. Eta Real Unionek etxean bigarren berdinketa jarraian, eta hor badirudi zetxo bai blokeatu egin dela. Bai, eta nik uste dut gaurko puntu honek, naiz eta igual sailkapenean, bere aurretik ipiniko Unionistas, ematen du atzera posoa dela, ez, alderantziz da. Puntu garrantzitsua da, leku sail batean, Lezaman oso gutxirek gutxienez hemen asko sofritzen dute talde guztiek, eta puntu honek indarra emango dio, baditu gauza batzeko hobetzeko, batez ere defensako lana, nik uste dut talde guztiaren asko sobea izan behar duela, ez dako olako errestasunik ematerikan, da nik uste dut hortik jo behar duela, ez, baina taldeak erakutsi du, badituela jokalariak, azkeneko metro horietan, partidak erabakitzeko modua eta aber suerteri badaukan. Eta puntu honekin, Joseba Etxeberriaren taldea, Bilbao Athletic 59 ditu, bigarren tokian, badu aldea, eta bide horretatik jarraitu behar du, euren helburua playoffa jokatzea da. Beste filialekin batera Real Valladolid B, Sanse, eta Osasuna Promesas ere, ez dago haiengandik urrun, hauxe izan da guztia. Lezamatik 3 amaitu da, norgehiagoka datorren larun batean Urritxen izango gara, beste partida handia, Amorebi eta demoraldi bikaina egiten ari da, Burgos hartuko du, eta guan izango gara.